Kaixo eta ongitorriak saio berri batera gaur azaroak 20 asteazkena elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan, Asisko urmenetarekin egongo gara hizketan. Asiskok Ni ez naiz sorgina izeneko dokumentala gauzatzen ari da eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1926an, Buenaventura Durruti anarkista hil zen Madrilen. Urte batzuk geroago, 1975an, Franco diktadorearen heriotzaren berri eman zuten. Egun berean baina 1984an, Santi Broward hil zuten Bilbon galek. Eta bukatzeko 1989an Josu Muguruza hil zuten Madrilen HBko diputatua Espainiako Kongresuan. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroko gobernuak Iruñeko udalak eta Nafarroko unibertsitate publikoek aurre akordioa sinatu dute unibertsitatearen ingurunea bizi berritzeko, etxe bizitzak eraikitzeko eta berdeguneak sortzeko. Turismo jada 4 milioi euro inbertitu ditu Donejakue bidea hobetzeko. Osasun bidean Nafarroko osasun zerbitzua ebaluatzeko inkestari hasiera eman zaio. 35.000 mezu baino gehiago bidali baitira hartatutako pazientengana. Iruñeko erorien monumentua adiera berrituko da eta haren kupula simboliko estaltzeko akordioa historikoa sinatu dute. Igogailua instalatzea izanen da Iruñeko ziudadelako mistoen eraikinean irisgarritasuna hobetzeko lanen azken urratsa. Iruñeko udalak eta CSIC hitzarmena sinatu dute Lezkairun instalatzeko agrobioteknologiako institutu berria. 7,5 milioiko inbertsioa eginda. Elizondoko Benito Meni enpresak 133tik 121 murriztu nahi du ospital zentroko ohatze kopurua eta murrizketak plantileko 15 langile baino gehiago kaleratzea ekarriko lukeela salatu du ELA sindikatuak. Lesakako feriak ospatuko dira hortzegunean. Baztango kultura zerbitzuak ibilbegi euskal pop taldearen kontzertua antolatu du azaroaren 22an Iruritan. Baztango taldeko sozialak egunerokoan bizikletan aratonat ibiltzen diren 6 baztandarren bizipenak bildu ditu. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteazkenean, batetik itzulpena liburuaren aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean. Iruñaldiaren baitan, Angel Errok itzulpena liburua aurkeztuko du Peio Lizarraldek solasaldia gidatuta. Arratsaldeko 7etan Karrikirin izango da. Bestetik, faktura elektrikoak ulertzen izeneko hitzaldia egongo da Txantreako Euskaldunon biltokian. Mugarik gabeko ingenieritzako kideek faktura elektrikoa ulertzen izeneko hitzaldia eskainiko dute Euskaldunon biltokin. Ekarri zure faktura eta ikasi aztertzen, arratsaldeko 7etan biltokin. Jarraian Petxiren kontzertu akustikoa egongo da Karrikiri elkartean. Karrikirik Petxiren kontzertu akustikoa antolatu du, arratsaldeko 8:04 Karrikirin. Ostegunean, alde batetik monstruen bila oheazpian aurkitutakoak izeneko hitzaldia egongo da Labagunean. Duela 12 urte ezagutu zuten elkar Maria Oses idazleak eta Idoia Asurmendi kantariak. Duela 12 urte hasi ziren ozta-ozta elkarrekin lanean. Oraingoan literatura eta musika uztartuko dituzte biek Iruñaldian, Labako oholtzan. Batek hitz bat bota, besteak melodia batekin erantzun, arratsaldeko 7etan Laban.
Beste alde batetik, Iruñaldiaren baitan RR izeneko ikuskizuna egongo da Katakraken. Maialen Lujanbiok RR performantzea ekarriko du Katakrakeko oholtzara. Arratsaldeko 8:30 sarreran 5 euroan. Ostiralean, batetik Txantreako antzerki zikloaren baitan, Jaiaren Erregina izeneko antzerkia egongo da ikusgai Txantreako salestarretan. Txantreako jai batzordeak antolatutako antzerki zikloaren baitan Garazi San Martinek Jaiaren Erregina inpostora baten sindromea lana taularatuko du. Arratsaldeko 8:00 salestarretan doan. Bestetik Iruñaldiaren baitan Bozak izeneko kontzertua egongo da Zibibox Kondestablen. Nerea Erbitik, Lide Hernandok eta Maialen Errotabeerek Bozak izenpean egingo dute musika emanaldia. Doakoa da eta Kondestablen arratsaldeko 8:00 hasiko da. Jarraian, Uharteko udalak antolatuta Orbelaldia kultur zikloan bertso saioa egingo dute Ekine Zapiain, Eneko Lazkok eta Jon Maiak. Maialen Belarra izango da gai jartzaile. Arratsaldeko 8:00 kulturretxean 6 euroren truke. Larunbatean, alde batetik Iruñaldia aroaren baitan, Ardo Dastaketa eta Mikel Inunen musika egongo da Zaldiko Maldikon. Ardo Dastaketa musikatua antolatu dute Zaldiko Maldikon. Mikel Inun eta Sergio Mayoral arduratuko dira musikaz. Jarduera 12:30 hasiko da eta doakoa da. Beste alde batetik ostirala iritsi da. Ikuskizuna ikusgai egongo da Zizur Nagusiko kulturetxean. Gaur egun berezia da eskolan. Porrotx, Marimototx, Pupu, Lore eta bertaratutako lagunek txapas irakaslearekin batera bere azken laneguna igaroko dute. Elkarrekin ikasitakoa ospatuz. Basoa, jolasak, eskulanak, kantuak, irriak eta bihurrikeriak ez dira faltako. 4 eta 6:30 izango dira emanaldiak, Zizur Nagusiko pilautalekuan, sarrerak 8 euroan. Jarraian, Iruñaldiaren baitan, Gela Jauziak izeneko dantza saioa egongo da Udalplazan. Kukai dantza taldeak Gela Jauziak ikuskizuna egingo du doan Udalplazan, arratsaldeko 6:00. Ondoren, Iruñaldiaren barruan, Ai Gure Juaneteak aurrentzako zinea egongo da Nafarroako antzerki eskolan. Patxo Telleriak, Adrian Garzia de los Ojosek eta Maider Lopezek Mikel Laboaren kantak gaur egun giza bere baten begiradatik landuko dute antzerkia eta musika uztartuz. Arratsaldeko 7:30 Nafarroko antzerki eskolan, sarrerak 12 euroren truke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, eroriei buruzko akordioak erreforma kupula estaltzea eta ez eraistea aurre ikusten du. PSNek, EH Bilduk eta Geroa Baik itxi egin dituzte eraikin frankista eraldatzeko negoziazioak. Elkarrizketetan alderdien eta udal taldeen zuzendaritzak hartu zuen parte. Argazki nagusian, Alicia Olza, Pablo Andoño, Julian Iantzi, Jon San Julian eta Alberto Sánchez ditugu. Titularrean, belaunaldi seniorraren erronkak eta aukera berriak. Hiria foroak bakardadea, digitalizazioa eta aisia bezalako gaiak jorratzen ditu topaketa berri batean. Hori koloreko berrietan, goikoan, danserie esenblek Etxepare omenduko du. Behekoan, Iruñarrok taldea Zitadelara itzuliko da 2025ko maiatzean. Eskuineko berrietan, alde batetik aurrekontuei egindako zuzenketen 10 milioi udaletara joango dira. Beste alde batek hala eskatzen badu epaiketak euskaraz egiteko eskatu du Europako Kontseiluak. Jarraian, CaixaBankek hazkunde erritmoa bikoiztu nahi du 2027 arte. Beheko berrietan, batetik, Ukrainak AEBren misilekin eraso dio Errusiari eta Putinek erantzun nuklear batekin mehatxatu du. Bestetik, Aston Villa boiomoz interesatzen da, azkenean debuta egin duena. Azkenik, Peio Etxeberriaren hitzetan, zuk eratzen duzun ibilbidea emaitzak baino garrantzitsuagoa da. Diario de Navarraren titular nagusian, Ukrainak AEBren irismen luzeko misilekin eraso dio Errusiari, eta gerra fase berri batera eraman du.
Putinek jarraibideak aldatu ditu erantzun nuklear posible bat eratzeko. Argazki nagusian Felipe Seigarrena eta Letizia oinez doaz utinen, danak kaltetutako batzuekin batera. Titularrean, Valentziak erreginak txalotu ditu. Erregeak 0 gunera itzultzen dira paiportako istiluen ondoren eta bizilagunen maitasuna jasotzen dute. Eskuineko berrian, gobernuko bazkideek 15 milioi euro banatuko dituzte diru laguntzetarako. Goiko berrietan, ezkerrekoan, Nadalek kondairazko ibilbide bat amaitu du. Eskuinekoan, Espainia kanporatuta geratu zen Davis kopako final laurdenetan. Gara egunkariaren titular nagusian, Nafarroan 2026an fabrikatutako 2 urban elektriko berretsi ditu Volkswagenek. Maria Txibitek atzo parlamentuan esan zuenez, Volkswagenekiko lasaitasun zaintzaile egoeran dago, eta zuzendaritzak 2 modelo elektriko ateratzeko plana berretsi dio. Argazki nagusian, Peio Etxeberria aspeko aurrelaria dugu. Honen hitzetan, iaz dena kontrolpean nuela uste nuen, eta gainera erori zitzaidan. Erdiko berrietan, ohikoan, energia konpainien gaineko zerga EAJaren eta Junsen menpean dago. Behekoan Petronorreko langile bat hilda desagertu ostean. Goiko berrian Lakuako osasun planak eta plan onkologikoak sinadura pribatua dute. Eskuineko berrietan, batetik, Makinek eginen idazketa eraitsi dute. Bestetik, Putinek erantzun nuklear baten aukerak zabaldu ditu. Berriaren titular nagusian, Ukrainak AEBen misilak jaurti ditu Errusiara. Putinek doktrina nuklearra aldatzearekin bat. Errusiako presidenteak dekretu baten bidez baimena eman du mugen barnean arma konbentzionalekin eraso bat jasanez gero arma nuklearrekin erantzuteko. Ukrainako armadak Errusia mendebaldeko Briansk eskualdera bota ditu irismen luzeko jaurtagaiak. Argazki nagusian, Eva Ferreira egungo errektorea eta Jose Ramon Bengoetxea hautagaia atzo Leioan egin zuten eztabaidan. Titularrean, errektore gaiak aurrez aurre. EHUko bozetako lehen eztabaida egin dute Ferreirak eta Bengoetxeak. Beheko berrian, Etxepararen bizitza ezaguna argitara. Koldo Azkona ikerlariak idazleari buruzko hainbat datu pertsonal aurkitu ditu. Goiko berrian, Lauterdiko finala, Peio Etxeberria eta Andoni Gaskue kide eta adiskide. Eskuineko berrietan, alde baterik Fermin Muguruzak beste 10.000 sarrera iragarri ditu Anoetako kontzerturako. Beste alde batetik, El Salvadorren 11 lagun auzipetu dituzte Ignacio Eiakuriaren hilketarekin lotuta. Bukatzeko, ama Ulazia politogoloaren hitzak ditugu. Zaintza definitzen duena da emakumeek lan bat baldintza subalternoetan egitea. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, erorien monumentua ez dute eraitsiko, adieraz berritzea adostu dute. Negoziazioak itxi dituzte EH Bilduk, PSNek eta Geroa Baik, eta parlamentuan eta Iruñeko udaletan beharrezkoak diren izapideak gainditzeko gehiengo nahikoa lortu dute. Eraikinaren esanahia aldatu eta gerra zibileko garaileen simbolo bihurtu zen kupula estalitko dute. Eguerdian emango dute akordioaren berri, Iruñean egingo dute agerraldi publikoan. Eskuineko berrietan, goikoan Koldo Azkona danserie esenbleko kidearen hitzetan, Etxepare ezkondu eta seme bat izan zuen. Danserie esenble talde iruindarrak Bernat Etxepareren bizipenak azeleratu ditu diskoliburu batean. Diskoliburu batean jaso dituzte 2 edukiok eta pamielarekin argitaratu. Abenduaren 2an taularatuko dituzte parlamentuko atrioan eginen duten kontzertu berezi batean. Behekoan hezkuntza sindikatuek ez dute departamentuak egin dien ultimatuma onartzen. Proposamen definitibo eta itxia egin zien astelenean gobernuak irakasleen ordezkariei eta datorren asteazkena baino lehen sinatzera deitu. Sindikatuek ez dute ordagoa onartu eta negoziatzen jarraitu nahi dutela diote. Kaixo, lehen aipatu egun bezala orain Asisko Urmenetarekin gaude. Kaixo, zer moduz? Ederkitazuek, egunon. Oso ongi baita ere. Bueno, ni ez naiz sorgina dokumentalaren inguruan hitz egitera zatoz. Eta, zer kontatzen du dokumental honek?
kontatu iguzu pixka bat. Pixka bat hori hauniz eskatzea da, saiatuko naiz laburtzen. Beraz, duela 500 urte izan zen lehenbiziko erreketa masiboa Euskal Herrian, Auritzen eman zen. Eta lehenbiziko aldiz agertu da sekta satanikoaren kontzeptua Euskal Herrian. Urte batzuk lehenago, ja Europatik abiatu da ideia, eta horrek ekarri du berritasuna. Berritasuna zein da? Bueno, sorginak izan dira herri guztietan aspaldiko denboretatik. Gainera oso eginkizun sozioekonomiko markatuak zituen sorginak, herritarra laguntzeko, edo batzutan ere bai, edo geroa iragartzeko, edo txarrerako baita ere pozoin egile edo begizko egile, ordan jende jakin bat izaten zen herrian. Berritasun honekin, sekta satanikoaren berritasunarekin, ja ez da jende bakar bat sorgintzako akusatzen aldena, baina sekta horren inguruan dabilen jendea. Eta horren ekuazio horretan sartu dute deabrua. Beraz, asmatua izan da sekta satanikoa, eta sekta sataniko horrek ematen du aukera populazio osoak jazarri, atxilotu, torturatu, gezurrezko lekukotasunak aterarazi eta suntzitu. Orduan, momentu jakin batean, gelditu da sorgin eiza, edo jende eiza hori, mende bat beranduago gutxi gora bera, eta inkisizioak orduan dekretatu zuen isiltasun ediktoa. Horren bidez, ezin zen aipatu ere egin iraganeko sumario eta prozesurik. Horrek ekarri du, azkeneko 200 urte hauetan, lekukotasun bakarra edo kontakizun bakarra izan duguna, zein inkisidoreena. Orduan, sinetsi dugu nonbait akelarreak egiten zirela, ikonografia ere oso anitza da, emakumea erratzaren gainean airean, akerbeltza erdian, sua, hori guztia gezurra izan da. Orduan guk arakatu dugu pixkat arakatzearekin aski da ikusteko sumarioetan zigortu eta punitu gehienek behin eta berriz errepikatzen zutela. Ni enaiz sorgina, nik ez dakit zer den sorgin izatea, ez dakit nola egiten den sorgin bat. Eta gero torturaren bidez erran bezala, bere burua autoinkulpatu gehi, auzokideak ere bai sarrarazi horretan. Orduan hori da, dokumentalaren izena Ni naiz sorgina, behin eta berriz agertzen den lekukotasuna, eta azpititulua da zuak errerik, keak gorderik. Hau da, zuak suntzitu zituen jende horiek, eta 200 urteko gezurrak, ke beltzorrek gordetu digu ze gertatu zen egiazki. Orduan, ez naiz laburra izan, baina saiatu naiz honeski kontatzen. Primeran, eta, bueno, zer da, nola hartzen zen lehen sorginaren izaera, edo nor izan litekeen sorgina? Erran bezala, 1428 aitzina nor nahi. Guk dokumentala egiteko, dokumentuetan ibili gara, biztan dena, eta baita ere jo dugu nazioarteko adituen gana. Zergatik, gure lan hipotesia indartzeko. Aditu horietako bada, adibidez, Diarmaid MacCulloch. Hori duzu Oxfordeko unibertsitateko eminentzia bat. Eminentzia sekulako jakinduria duena, liburuak atera izan dituenak, kristautasunaren inguruan. Eta aztertzen duelarik sorgina izan, aipatzen du, atxilotuak eta jazarriak ez zirela guk pentsatzen alditugun. Azkeneko borda hartan, bizi zen, alarguna, belargilea, horiek ere baziren. Baina oso nabarmen da, lidergo bat kentzen ari dela momentu hortan. Prozesatuak askotan izaten dira, beren komunitatetako, herrietako, eskualdetako buruzagiak, lider politikoak, sozialak, ekonomikoak ere bai. Eta hortan bat egiten dute adibidez, garai hartako bi ehiztari efikazenetako bik, bata da Pierre de Lancre, Bordelekoa, eta bestea da Salazar Frias Logroñokoa. Bata inkisidore espainola, bestea Frantziako epailea.
batak eta besteak erratuete gauza bera, erraten dut Lankrek. Lapurdiko akelarrean elkartzen dira lapurtar aberats eta potente eta ahaltsuenak. Eta hoien kontra jo zuen, baita ere apezak ere garbitu zituen, eta itzala egiten zion nornaik, beraz, lidergo bat. Eta bertzaldetik, Pierre de Lancrek hori erraten zuen, eta Salazar Frias inkisidoreak erraten du momentu hortan, Nafarroan prozesatzen ari gara jenderik noblena eta printzipalena. Orduan, batetik gure aurre uste izaten altzen, ura ere erori zen. Sorgina izaten altzen nornai, nolabaiteko erresistentzia egiten ziona momentu hartan Europan edatzen ari zen eta instalatzen ari zen absolutismoari. Azkenean, Espainiak Nafarroa konkistatzearekin ja bat egiten du Frantziaren kontra Pirineoan, beste konstante bat Sorgina izaten da potentzia hoietako mugaldeetan eman izan dena. Europako mapa hartu eta beti da Rin eskualdekoa, beti da Suiza eta Alemania arteko mugan, beti bada Italia eta Frantzia, beti bada, eta hor ere bai, absolutismoari interesa zaio bere legeria ezartzeko, fronterak ongi garbitzea, eta gainera mendialdeetan, haunitzetan, bizi diren komunitateak aspaldiko legeri propio batekin, legeri hori suntsitzea eta ezartzea monarkia absolutistaren legea. Beraz, nornai, zu izaten altzinen Sorgina, ni ere bai, eta baita ere Zaraitzuko epaile nagusia izan zen sorgintzako akusatua, izan ziren ere bai ikazkinak, eskaleak, baina baita ere Senpereko emakumerik aberatzen ere bai. Catalina Elizalde, adibidez, izan zen prozesatua, ihes egin behar izan zuen, bere burua babestu zuen Oñatin eta Mutrikun, orduan norna izaten altzen, nolabaiteko traba egiten zuena, kendu behar zen ura Sorgina zen. Federitxik berriki errandu, garai bateko Sorgin akusazioa izaten altzela oraiko egunean terrorista akusazioa. Nolabait jendetasuna kendu akusatuari, salbuespenezko legeri bat aplikatu, eta gainera herria alizan ezkero alde jarri prozesu horretan. Orduan, nornai, zu izaten zinen Sorgina. Osea, pizkat molestatzen zuena, ez? Sorgina da eta besteak ez. Hori da, eta adibidez oso nabarmena da, aipatu dut legeria oso gainetik, Nafarroako foruaren arabera, norbaitek akusatzen baldin bazintuen, jakin behartzen nuen, biztan dena nortzen akusatzailea, prestatu behartzen nuen zure burua, zein zen akusazioa, eta abokatuarekin, baldin bazenuen ahalik, abokatuarekin personatu epaiketan, forua. Baina hemen asmatu dute delitu bat lesa majestat divina, ernai baita traizioa jainkoari. Orduan, Nafarroko tribunalak ez dira aski epaitzeko nonbait, eta orduan akusatuak eramaten dira Logroñora edo Calahorrara, Espainiako Inkisizioko kartzel sekretoetara, edo Bordeleko izeneko fortera. Orduan, hor, ez dakizu nork salatu zaituen, zeren delazioak isilpean egiten ziren, akusatzaileak babestuak ziren, ez dakizu ere akusazioa bera ere zer den, eta ez duzu abokatuaren beharrik. Hortan bat egiten dute Frantziako epailek eta Espainiako inkisidorek. Arteutelarik ez da abokatuaren beharrik. Hemen oso delitu larria da. Eta nahazte dute da delito hori, jainkoari traizioa egitea, pentsatzen alditugun zerrikeririk handienekin. Adibidez, infantizidioa, vampirismoa, profanazioa, Zugarramurdiko jendea eramaten dutelarik Logroñora, eta erraten diotelarik Zugarramurdiko alkatea den Mikael Goibururi akelarreko erregea dela, berak erraten du, nik ez zertaz ari zaeten, nik ez zer den ez akelarrea, zerregea, ez Sorgina, ez deus. Eta nonbait ukabilkada bat eman omen zuen, jo omen zuen mailaren gainean, pasatu zuten tormentu kamarara, arne baita torturatzera. Eta 6 hilabeteren buruan gizona txikitua zuten, eta bere gain hartu zuen, baita deabruaren kaparen punta eta buztana bere altxatzen zuela, sexua egiten zuela, penetratu egin zuela satanek,
eta bar, eta bar, eta bar. Orduan, pentsa ezazu, ze injustizia ikaragarria izan den, milaka eta milaka eta milaka prozesu Nafarroa guztian. Lapurdin ere bai, gehien bat mendialdean erran bezala. Eta gero sumario horiek, inkisizioak isilarazi egin ditu, eta mende hauetan berreraiki dugu Sorgina Pirulinaren irudia, gero feminismoak azkenaldi hauetan eta eskerrak ere bai lehen lerroa hartu baitu gure mundu honetan, baina berreraikitzen ari gara inkisizioak kontaturiko gezurraren arabera. Eta orduan pentsatu nahi dugu, emakume liberatuak zirela, kontrolatzen zutela natura, jakinduria hori, horiek ere joan ziren zura, baina ez ziren gehienak, denetarik izan zen. Harrigarria da, Araban adibidez, eliz jendea, diakonoak, parrokoak, bikarioak, eta zenbat prozesupean izan ziren. Ofizioari begira, gehiago izan ziren apez prozesatuak, emaginak baino. Emaginak izan ziren biztan den, abion bezala, izan ziren ere marinelak, eta zen ofizioko jende pasatu zen handik. Eta egoera hau nola irudikatzen duzu dokumentalean? Bueno, dokumental honek baditu zango batzuk, lehenbiziko zangoa da dokumentazio historikoa. Dokumentazio historikoa indartzeko hor ditugu nazioarteko adituak, eta nazioarte horretan sartzen dut Euskal Herrikoak ere bai, baina jo dugu bai Chicagoko William Monterren gana, eminentzia bat dena gaian, edo Sophie Udard, Sorbonako irakaslea, edo Roldán Jimeno Nafarroako Unibertsitate Publikoko zuzenbide historiako irakaslea, edo Gurutze Ezkurdia, EHUko irakaslea, ordan batetik badire katedratikoak, beren ikerketaren berri ematen dutenak, bertzetik ere joan gara herri-zerri ikusteko nola erreproduzitzen edo deseraikitzen ari garen gezur hura. Horan ibili gara, bai Anotzibarren, Zugarramurdin, Erronkaribarren, Zaraitzun, Hernanin eta Barretan. Hori oso kuriosoa da, oraiko deseraikitze bide horretan nola zantzu batzu badauden izugarri interesgarriak. Eta gero azkenik, nik erranen nuke, herritarrak, herritar bai aktivistak, kelarre horietan, festa horietan, kontatzen dutena nola izan den transmisioa, etxeetan eta herrian, eta nola aldatzen ari den begirada horren inguruan. Orduan, hori guztia gehi, dramatizazio txiki batzuk egin ditugu, ez dugu sobera mediorik egiteko sekulako produkzioa, orduan, egiten ari gara zera batzu dramatizazio txiki batzuk aktoreekin hori ere txertatzeko. Eta gero ondoko astetan, sartuko garaia postprodukzioan, konpositore bat prestatzen ari da ere bai lan bat horren inguruan, Jon Esnaola, eta orduan dena mugimendu guztia eramaten ari gara nola kontatu alik eta hobekien. Hori gehi, azkenean erran nuke, guk ere gure partetik egin ditugun ikerketa propioak. Ibili gara Logroñon, uste dut aurkitu dugula non zegoen jauregi inkisitoriala, nondik pasatu baitira ehunka euskaldun, eta asko ez ziren handik bizirik atera, eta ikertu dugu ere bai non izan zen gero ejekuzio lekua Logroñon berean. Eta han egin dugu grabazio bat eskualde jazarrietako jendearekin omenaldi bat gure arbasoi. Orduan, alde guzietatik izan da, batetik, erran bezala, prozesu historikoaren inguruko ibilbide bat, baina baita ere isilarazi diguten egia eta pixkat itzuli nahia gure arbasoi beren duintasuna eta aldelarik beren identitatea ere bai izenak, deiturak, lanbideak, ez du balio erratea herri honetan sorginak bat ziren. Ez, nortzen, zergatik eraman zuten Joana Nozibarkoa lekukotasunetan, irakurtzen duzu, deabruak hartzen zuela, botartzen zuela lurrera, gogortzen zuela bere burua, galtzen zuela konortea, teratzen zuela lerdea, epileptikoa zen. Eta eraman zuten exorzizatzera, Urdazuira eta Arantzazura, eta gero prozesu egin zioten kondenatu zuten hiltzera,
jende hori guztia lehen lerroan eman. Eta egiazki historia ez da polita, ez da Hollywoodeko amaiera zoriontzurik ez da, baina bederen desmontatu orain arte sinestarazi digutena. Hori dugu pixat eginkizun. Eta zenbat kostatu zaizue ikerketa guzti hau egitea? Bueno, denboran asko. Neri egiarran historia hauniz interesa baitzait, eta on ja urteak, ez honetan berezitua, baina honetan ere arras murgildua. Adibide bat emateko, adibidez, sorgin prozesu hauetan, azkeneko denbora horietan, behin eta berriz agertzen da Leon Aranibar izeneko gizona. Hau inkizidorea zen, Urdazubikoa badeburu. Eta gizon honek eraman zituen Zugarramurdiarrak eta Urdazubitarrak eta eskualdeko jendeak surat 1710ko zerean, autodaferat. Orduan, sorginaren inguruko, sorgintzako liburuetan agertzen da behin eta berriz arantzako seme hau, Leon Aranibar. Eta gero, historia orokorraren inguruan, irakurtzen ari zarela, edo Nafarroko konkista, edo espioitza sarea, edo Baionaren kontrako ekitaldi militarrak, Leon Aranibar hor ere bai. Gizona hau bera, ari da batetik, Espainiako erregaren aldeko espioitza lana egiten Lapurtarren kontra eta Nafarroako leialen kontra, garai hartan ari baitira oraindik ere antolatzen independentzia berreskuratzeko konspirazio batzuetan, eta gero ikusten duzu berak dituela eraman herrikideak eta surat. Inork ez du lotura egin Leon Aranibarren eginkizun batzuekin eta bertzen artean? Bueno, baditugu ikerlari batzuk, adibidez, Joainas Arzak egin duela Joainas Paulo, Joainas, Joainas bezalako ikerlari handi bat, eta berak atera du liburu bat hori euskaraz ere bai, eta oso ongi dokumentatua. Eta hori da salbuespena. Salbuespena dokumentazioa hain handia, eta gaina euskaraz ateratzea. Joainas Paulo Arzak. Eta hori salbuespe eta beraekin kontatu dugu ere bai dokumentalean gauza aitzinatzeko. Eta berak bai ikertu duela Leon Aranibar. Eta berak bai egin dituela lotura, inork egiten izituen lotura horiek. Horren bide horretatik jo dugu guk eta iritsi gara ondorio berritzaileetaran ikuste. Zergatik aukeratu zue dokumentala formatua, ze komiki bat ere atera zenuen, ez da, Sugarre Mende, zer eragin izan du honek dokumentalean? Bai, liburuak ja egin zuen bere ibilbidea, eta arras konten gara, gainera erran bezala deseraikitze bide horretan, bat egin genuen hainbertze jenderekin, eskualde haunizetakoekin, eta leku batzuetan, Anozibarren adibidez, inauterietan egiten dute olako antzespen bat, eta antzespen hortan, ja ez dute sorgina erretzen, baina inkizidorea, Salazar berari ematen diote zua. Orduan, deseraikitze bide horretan, urte hauetan, atera dire liburu batzuk, Senpereko kolegio berria zehaskakoak izena du Catalina Elizalde, hain zuzen ere prozesaturik izan zen emakumea beratsura, senpertarra. Eta orduan, nola baiteko lerrokatze planetario horretan, pentsatu genuen, hainbertze material baitugu komikitik kanpo gelditu zena, gehi berritasun haue guztiak, zergatik ez egin dokumental bat, eta pixka jende gehiagoren ganare jotzeko nire ustez. Eta baita ere, komikiak badu bere eragina, baina dokumental batek nik uste aipatu dugun musikarekin, irudiak, egiazko lekukotasunak, ez da marrazki igual izaten dela fantasia bat, ez jende bada hitz egiten ari kamaren aitzinea. Orduan jo dugu dokumental bat egitera, eta hortan ari gara buru belarri. Eta zuk uste duzu dokumentalaren bidez jendea gehiago unkituko dela edo gehiago iritsiko zaiola mezua? Nik uste baietz hori
hori dugu eginkizun, eta erran bezala, ja filmatze bitartean, nik uste emozio puntu batzuk eta badirela, komikiak eman dezakeen unkidura hori, baina dokumentalak nik uste beti ere arte osoagoa dela nire ustez. Ni oso komikizalea naiz, eta zeituko komikia defenditzen, baina dokumentalak badu bere esparrua, eta nik uste esparru hori ere jorratu beharra dela. Eta dokumentala ze puntutan aurkitzen da orain, bukatua dago, ja? Ez, momentuz segitzen dugu garapen prozesuan, azken grabazio handiak egin ditugu, baina gelditzen zaizkigu 2 filmak eta gehiago, bata dramatizazioekin eta bertzea ditu handi batekin, egin behar duguna ezin bertzekoa baita. Eta ja ondoko hilabetetan sartuko gara postprodukzioan, nahasi edo txertatu behar ditugu ere marrazkiak eta irudiak, gidoia gutxi gora bera egina dago, baina baita ere storyboarda ere landu behar da, eta bereziki orain finanziazioa. Momentuz abiatu gara 3 lagun, ez dugu zorrik inorekin, guretako dena da gastua eta diru sartzerik ez da problemarik, baina nahiko genuke adibidez nazioarteko eminentzia horiekin bertati bertara egitea elkarrizketa. Bideokonferentziak soluzionatzen du gauza asko, baina dokumentala nahi dugu izan dadin ere bai, gure ikuspegia baita estetikoa ere bai. Elkarrizketak ere egin ditugu estetika jakin batekin, kamararen hurbiltasun jakin batekin, argiztapena, testura, eta hola. Orduan lako batean, sartzea, Chicagon dagoen edo Oxforden dagoen ikerlari hori, ongi da, ezinbestean, ez da bat ere gaizki, baina nahiko genuke, zergatik ez joan Sorbonara, Oxforderat, Chicagorat, eta egin nahi dugun lekuan, patxadan, eta hola, adituarekin elkarrizketa. Hortarako abiatu dugu crowdfunding kanpaina bat, eta aski da nien sorgina.eus delako horretan sartzea, edo bestela goteo plataforman, eta norberak egiten aldu ekarpena. Eta ekarpen horiekin eginen dugu dokumentala, baina modu duinago batez, nik uste gaiak merezi baitu, eta ez bain arte gabiltzan bezala nahi eta ezin irits horrela. Hori da gure ideia. Gainera, denbora tarte jakin batean egongo da irekia, ez, diru bilketa? Bai, honezkero ja irekia da, beraz, komendatzen dizuet sartzea, aprobetxatzen dut tartea hau deialdia egiteko, eta inkizidorek beren momentuan asmatu zuten nomenklatura baliatu dugu, sariak eta izendatzeko, nahi dut. Aipatu bezala, sorginkeria sataniko asmatu dutela, eta jendeak kondenatzeko behar da eretikotzat jo. Eta orduan asmatu zuten, batzuk zirela idolatrak, bertze batzuk zirela apostatak, bertze batzuk zirela akelarreko erreginak, orduan ematen den diruaren arabera, 10 eurotik edo 300 eurora arte, norberak bere ekarpena egin dezake, eta orduan, hoxe, bilakatzen altzara, malefiko, eretiko, edo enkizidorek asmatu den bertze farsa horietako bat. Eta gero, sariak badaude, simbolikoa dira. Jendeak parte hartzen baldin badu lagundu nahi duelako da, eta gure eskerrona izanen da kamisetarekin, edo kredituetan agertzea norberaren izena, eta holakoak. Eta gero kamiseta, ez dut orain hemen, baina izanen agertuko da gure zera, gure logotipoa edo, nienei sorgina, arbola, zen arbolak badu bere garrantzia gure kontakizun honetan, sagarrondoa da kasurako, eta hemen ikusten zuen sagartxo bat, eta historiak baditu alare, erroak, eta erroak oso barna, eta oso bortitza. Eta hemen da zuak errerik eagorderi, hau da, eta hongo artista batek nola interpretatu duen gure logotipoa zurean, hori da gure ideia, logotipo honekin, bolsa, kamisetak, pegatak, eta, badakizu nola den euskal kultura, behar izaten dugula, olako merchandisingera jotzea proiektuak aitzin ateratzeko. Eta bertzetik ere, arraskonten gara, zeren,
bai, Nafarroko Unibertsitate Publikoaren atxikimendua badugu, saiatzen ari gara Euskal Herriko Unibertsitatea, UEU ere bai, nolabait alde akademikotik ere rekonozimendu bat izatea. Eta bertzetik ere bai, bai, Xaloa telebistarekin, eta Amaika, eta Kanalduderekin, mintzatzen ari gara nolabaiteko lankidetza bat aitzina ateratzeko. Azken batean, herri honetan gauza beti ateratzen dira auzolanean, eta akusazio haietan, erronkariko emakume batek errantzuen bezala, nien eiz ordina, nien ere lana, ateratzen dut aitzina garbiki eta izerdiz. Lan nahi dugu ere garbiki eta gure izerdiz, atera aitzina gure dokumentala eta gure proiektua. Gainera, dokumentala kolektibo bezala izendatzen duzu, ezta? Bai, dudari gabe. Badire kargu batzuk ezinbestekoak, koherentzia emateko dokumentalari, erran dezagun, errealizadorea, Aitor Karasatorre da, dokumentalegile aditua, eta jende dinamikoa, eta kriterio zehatzekin. Gero, produktore ejekutibo gizari da Eneko Gallartzagoitia, eta berak eskarmentua badu gehien bat liburu gintzan eta argitaletxe asoziatiboetatik, eta gero ni aur ari naiz gidoia, dokumentazioa, eta, azkenean, hiruen artean banatzen ditugu 11 lan, eta gutxi gora bere iristen ari gara. Eta gero hala ere, oso zabala da sarea, erran bezala, herri eta eskualde horietako afektatuak izan ziren herritarrak, gehi akademikoak eta hori guztia, baina gurea da, bai, proiektu kooperatiboa, eta hala eraikitzen ari gara, bai. Eta aurkezpena noizko aurre ikusia dago? Noiz uste duzue baia aurkeztuko dezutela? Bai, ideia genuke, aipatu dudan bezala, lehenbiziko erreketa kolektiboa, lehenbiziko aldiz agertzen denean sekta satanikoa, izan zen 1928an, auritzen. Eta aura izan zen ekainaren 19an. Orduan, herriko festa direla eta ez direla, egun hortan ez da izanen, baina aste bat lehenago eginen dugu segurazki pase pribatu bat lagundu gaituzten neon artean. Kooperatiba honetan parte hartzen duen guzion artean, izanen da olako aitzin jasta bat, edo zeren gero estrenaldian nahiko genuke Donostian zinemaldian. Nahi diogu eman, nik uste oso proiektu duina dela, eta eginen dugu alik eta txukunen, baita ere onartua izan dadin sail ofizialean, eta horrek ere emanen lioke bestelako bultzada bat proiektuari. Hori da, ekainean pase pribatu bat, gure artean, eta ja udazkenean zinemaldian. Hori dugu ideia. Eta, ja bukatzeko, zer da honetaz espero duzuena? Nik uste, alik eta jende gehien ikustea. Beti nik uste egiten dugularik zerbait, komikia edo telebista, edo da nolabait inziditzea, ez eragitea. Gurean utziko dugu gauza unitz, zalantza eta dudatan. Ezin da ekarri batean soluzio eta hau izan da gertatu da. Prozesu historiko oso komplexua da, eta gehien bat galderak sortaraztea jendearen gana. Baita ere, herri horietan, Mutrikun, Senperen, Donibane Loizunen, egiten dituzela Sorginaren gauak, eta olakoak, bi itzuli egitea gauzari, zergatik ez segitu egiten, baina eman igual gehiago ere bai bertzelako zentzu bat, ez? Bai herri gisa, bai historia, bai pixkat duintasunagatik gure arbasoen ganako. Orduan hori litzateke. Antzitut errateare bai, estrenaldia Donostiako zinemaldian, baina nahiko genuk ere bai estrenaldi planetarioa egitea gure 3 telebista, lekuko telebista hauen bidez, zergatik ez, Amaika, Xaloa eta Kanalduden, egun hortan berean, horiek ere edatzen hastea gure filma. Orduan, hori da, pretensio hori gabe, baina konpleju hori gabe, nik uste sekulako mezua ekarriko dugula, eta mezu hori ja nola jazten dugun ongi eta nola
nola eramaten dugun alde estetikotik eta narratiba eta alik eta txukunen, hortarako Crowdfundinga, eta gero, pues hoxe, jende alik eta indegeinek ikus dezala, eta birplantea diezaiogun gure buruari. Kontatu didaten guztia, behar bada etzen arrasegia, ez? Hori da. Eta ondoko belaunaldiek, behar bada, guri esker, zubia egin dezagun, eta ondoko belaunaldiak ukan dezaten, ez dakit hurbilagoko izanen den bertsio bat, kontakizun bat. Eta ja, azken detaila errateko, nola oso metraje mugatua izanen baitu dokumentalak, nahiko genuke, gure mikro aurretik pasatu diren lekukutasun oso balioso hori guztiak, eta batzutan kontra esankorrak beren artean, zergatik ez, eginen baitugu olako podcast sail bat, gure webgunean, orduan dokumentala ikusita, Amaia Nagusiak erranduen hortatik, orduan gero kliskatu, eta horren Amaia Nagusiaren elkarrizketa osoa ikusteko. Guk sartu beharko ditugu ala beharrez puska batzuk, egin beharko dugu aukeraketa, baina interesa duenak gero ukanen luke sekulako artxibategi sonoro eta bizuala gaian eta sakontzeko. Bueno, Asisko, hemendik gonbidapena luzatzen dugu, jendea diru-bilketan parte hartzen duen, eta gero ja behin prest egonda eta behin aurkezpena eginda, jendeak ikusten duen. Hoxe da, esker mila honiz, saiatuko garearen nazioartean mugiarazten, nik uste pista batzuk ematen aldituela, bestelako eskualdeetan, Laponian adibidez egin naute memorial bat, bizik interesgarria eta norabide honean, zergatik garbitu zituzten jende haiek eta jendeari pensarazteko, mil esker zuei eta laster arte. Mil esker zuri ere dokumentalaren inguruan hain ongi azaltzeagatik. Bueno, ongi ezakit luze bai. Mil esker. Zuri, horrengor arte. Agur. Agur, agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena egun euritxoa izango dugu ipar partean. Zerua estalita egongo da eta euria egingo du. Euria ugari egingo du eta Kantauri isurialdeko zenbait lekuetan ia etenik gabe egingo du, bereziki kostaldean. Neurri txikiagoan bada ere, euria hegoaldeko zenbait lekuetara ere iritsiko da. Mendebal ipar mendebaldeko haizea zakar ibiliko da, kostaldean eta mendi inguruetan enbarazu eginez. Temperatura maksimoak 13–16 gradu ingurukoak izango dira. Ostegunean eguraldi ezatseginarekin jarraituko dugu. Goizaldean atertzera egingo du, goizean haizea hego mendebaldetik finkatuko da eta harrotu egingo da. Temperatura maksimoak igo egingo dira, batez ere ipar isurialdean. Arratsaldean haizeak ipar mendebaldera egingo du eta gogor jarraituko du jotzen. Horrez gain, euritara joko du. Euria itsasertzean hasiko du eta gero pixkanaka barnealdera zabalduko du. Gauean ia txoko guztietara iritsiko da euria. Oraingoan, parlamentuko galderekin utziko zaituztegu. Parlamentuak foru komunitatearen egoerari buruzko eztabaida ospatu zuen, eta honen ingurukoak izango dira aste honetako galderak. Aurreko osteguneko foru komunitatearen eztabaida horretan, aukera izan genuen politikari buruz hitz egiteko edo behintzat ditugun erronkei politikan nola erantzun algenion. Kontziente gara, baditugun erronkak oso erronka potoloak direla eta mundu mailari begira Euskal Herria oso herri txiki bat dela eta orduan horrek eskatzen duela lidergotza publiko sendoak eramatea eta horretarako behar da eztabaida sendo bat, motela eta sosegatua, ez? Hori bai, aukera izan genuen horri buruz hitz egiteko, hor bai, igual hausnarketa egin beharko genuke, ea hori baliabidea den gizartearengana ere iristeko eztabaida horretan.
Guretzat eztabaida hori ez zen bakarrik autokonplaziente izateko, baizik eta autokritika ere exigitzen zuen, eta beharrezkoa zen herri agendari buruz hitz egitea eta nolabait esateko gizarteari herri agenda bat mahai gainean jartzeko, urteko edo kurtsoko erronkak ahalbidetzeko eta mahai gainean jartzeko. Bai, foru komunitatearen egoerari buruzko eztabaida positibokik baloratzen dugu, bakarrik urtean behin egiten delako. Gogoratu behar dugu, iaz ez zen egin, arrazoi batengatik, hain zuzen ere, ospatu ziren hauteskundeak maiatzean, osatu zen gobernua abuztuan, beraz dena atzeratu egin zen, eta horrexegatik azaroan urtean egiten den bezala, joan den azaroan ez zen egin halako eztabaidari, baina aurten berreskuratu da, eta esaten nuen bezala guk positiboki baloratzen dugu urtean behin bakarrik egiten delako, eta garrantzitsua da jakitea gutxienez ikusteko non gauden, gutxienez halako balorazio orokor bat egin ahal izateko, ezta? Jakiteko nondik gatozen, non gauden eta nora joan nahi dugun behintzat alde horretatik garrantzitsua da. Argi geratu zen eztabaida horretan bi bloke ezberdina daudela, alde batetik eskuina, non dena gaizki ikusten duten, egiten diren politikak gaizki jorratzen duten, gaizki ikusten duten, gaizki baloratzen duten, balizko infernu baten barruan gaude eta horrela plantatzen dut haiek. Eta gero bestaldetik indar progresistek beste motako ikuspegia ditugu. Bakoitza bere ñabardurarekin, logikoa den bezala, baina hein handi batean balorazio ona egiten dugu. Eta agian ikuspegi ezberdinetatik, baina balorazio orokorrean halako balorazio positiboa egiten dugu. Guk azpimarratu genuen bereziki gure garrantzia gobernu horren barruan, eta bereziki dugun egonkortasuna izan ahal izateko gogoratu behar dugu 2005ean aldaketa bat egin zen komunitate honetan, Nafarroan, eta horren geroztik guk legealdi horretan ezarritako hainbatean politikak mantentzen dira. Eta azpimarratu genuen ere, gu gabe, geroa bairi gabe, ziurazki beste motako gobernua izango litzateke komunitate honetan, Nafarroan, eta badakigu ze motako gobernuan izan genuen Nafarroan urte hori arte, 2015 urtera arte. Beraz garrantzitsua gara, batzuk ikusezinak bihurtu nahi gaituzte, baina hor jarraitzen dugu gure politikak bultzatzen eta babesten. Hartutako ebazpen guztiak, guk proposatu, Bilduk proposatutako ebazpenak, uste dugu gizarte kohesioan eragina izango dutela, ze askotan esaten dugun bezala, baita ere ez dago gizarte kohesiorik, lurralde kohesiorik gabe. Orduan, hartutako proposamen horiek guretzat jartzen dute oinarri komun bat gizarte kohesio horretan eragiteko. Kontziente gara, dauden indar metaketei dagokionez, minimo komun bat jarri behar dugula oinarri bezala politika aurrerakoiak eragiteko, eta guretzat onartu genituen proposamenak horretan eragiten dute. Beti ere aipatzen dugun bezala pertsonak erdigunean jartzen eta eskubideak zabaltzen. Horretaz uste dugu mahai gainean jarri ziren proposamenak edo Euskal Herria Bilduk onartu eta bultzatu zituen proposamenak horretan eragiten dutela gure lehentasunak mahai gainean jarriz eta esan bezala minimo komun bat ezartzen. Guk onartzen dugu badakigula azeleragailua zapaldu beharko genukela politika askotan eta onartzen dugu ez direla nahikoak, baina behintzat akordioetara iritsi behar gara eta hori da gure eginkizuna politika aurrerakoiak eramateko. Bereziki uste dugu, behintzat guk uste dugu halako ebazpenekin bilatzen dela bereziki bizikitetza eta kohesio soziala. Lehenago aipatut bi bloke oso argiak daudela hemen Nafarroan eta esan genezake estatu osoan, baina zorionez hemen Nafarroan ez da ematen, beste toki batzuetan ematen den polarizazioa
bereziki Madrilen ikusten baitugu bertako eztabaidak kongresuan ematen direnak edo senatoak ematen direnak, eta ez dute zerikusirik hemen Nafarroan parlamentu honetan ematen direnekin, ezta? Batzutan kritikoago dira, gogorragoa dira, baina ez da ailegatzen Madrilen ailegatzen den mutur horretara, ezta? Erabat ezberdinak dira. Aipatu den bezala alde batetik eskuina dago, beste aldetik indar progresistak, eta ez dute zerikusirik jarrera horiek hemengoak eta Madrilgoak. Alde horretatik uste dut zoriontzekoak direla, mantentzen dira ezberdintasunak, logikoa denez, baina ez dira ailegatzen mutur horretara. Berez ebazpenak ez dute behartzen zerbait egitera. Hein handi batean iritzi politikoa dira, ikuspegi politikoak, eta markatzen dute egia da ildo politiko bat jakiteko nondik jarraitu behar duen gure politikekin, ezta? Baina ez dute behartzen. Horretarako, logikoki, hortik etorri behar dute legia ezberdinak politika horiek eginarazteko, betearazteko. Eta adibidez jartzearen hor dugu berehala ailegatuko da parlamentu honetara industria legea edo despopulazioaren aurkako borrokatzeko beste lege bat, ezta? Hortik bai etorriko dira benetako politikak, baina esan dudan bezala ebazpen horiek laguntzen dute jakiteko nondik nora joan behar dugun lege horiek betetzeko. Gero abiren aldetik aurkeztu genituen 3 ebazpen ezberdinak, lehenengoa osasungaintzarekin lotura zuen, une honetan osasungintza kezka nagusienetako bat da herritarrontzat, eta horrexegatik aurkeztu genuen bilatzen genuen bereziki hitzarmen sozial handi bat, hain zuzen ere ditugun arazoei aurre egin ahal izateko. Guztion artean hainbat neurri sartzen ziren horren barruan, baina bereziki bilatzen genuen halako hitzarmen sozial handi bat. Beste bat autogobernuari buruz, eta hor 2 puntu ezberdinak zeuden, alde batetik aforamenduaren legea berritzeko, gogoratu behar dugune honetan parlamentuan bertan lan egiten ari den ponentzia baten barruan puntu ezberdinak jorratzen ari direla, ikuspegi ezberdinak jorratzen ari direla, gogoratu behar dugu ere 52 urte pasa dira lege hori onartu zenetik, eta garai hartako eta gaur egungo dugun Nafar gizartea erabat ezberdinak dira. Garai hartako arazoak ziren mota batenak eta oraingoak dira beste motakoak, beharrak, gauza guzti ezberdinak dira, eta horrexegatik eskatzen genuen puntu batean zen ere berritze hori, ezta? Eta gero beste aldetik ere, lege horren barruan ere zeuden estatutik transferitu behar zituzten kompetentziak Nafarroara, eta horietako batzuk ere oraindik bete gabe daude, eta behin eta berriro gogoratu eta azpimarratu behar dugu zertarako aldarrikatzeko transferentzia horiek. Eta bigarren puntu horretan eskatzen genuen entzuten ere zerrenda bat osatzea, zen motako transferentziak oraindik transferitu gabe daude, zerrenda bat osatzea eta estatuko gobernuari eskatzea ahalik eta lasterren transferitzea. Zoritxarrez PSNek horren alde ez duen bozkatu. Zoritxarrez diot, kasualitateaz, datorren egunetan Alderdi Sozialista estatuko mailan bere 51. Kongresua ospatuko du, eta horren barruan bere ponentzia batean eskatzen da entzuten ere autonomia guztiei falta diren, transferitzeko falta diren edo oraindik bete gabe dauden transferentziak egitea. Horrexegatik harritzeko modukoa izan zen haien jarrera eztabaida horretan, hemengo joan den asteko eztabaida horretan haien jarrera horren alde ez bozkatzen. Eta gure hirugarren ebazpena transizio ekologikoari buruzkoa zen, eta hainbat neurri zehatzak ere bazituen beharrezkoa ezinbestekoa iruditzen zaigulako. Jasangarritasunari eta trantsizio energetikoari dagokionez atera ziren proposamenak guretzat nahikoak ez dira, baina behintzat amankomunean amankomun bat jartzen dute. Hemen kontziente izan behar gara aldaketa klimatikoaren legea duela 2 urte onartu zela, gainera aho batez izan zela,
eta oso momentuan oso lege aurrerakoia izan zen, baina hor gelditu gara. Legeak ezartzen zituen mekanismo batzuk ez dira indarrean jarri, ez dira aurrera atera, beraz, horretan lan egin behar dugu. Hor adibidez, mugikortasunaren arloan plan batzuk egin behar ziren eta ez dira egin, eta gero proiektu publikoak aurrera eramateko sortu behar zen eragilea ez da sortu. Eta kontuotan izan behar dugu, askotan esaten dugula, herria izan behar garela edo biztanlegoa izan behar garela trantsizio energetikoaren protagonistak, baina karo, protagonistak izateko baliabideak behar ditugu, eta beraz, hori aurrera atera nahi izan genuen, ze behintzat, duela 2 urteko aurrerakotasun hori mantendu behar dugula uste dugu. Bai, denok ikusi dugu eta oraindik ikusten ditugu Valentzian zer gertatu den danarekin, eta izan da danakoa, Valentziakoa izan da aldaketa klimatikoaren ikuspegirik tragikoena, ezta. Hor ikusi ditugu zer gerta daiteken halako aldaketa klimatikoren ondorio batzuekin, ezta. Herriak erabatzen zituak, hiriak erabatzen zituak, 200 baino gehiago pertsona hilik, desagertuak, kalteak non nahi, beraz uste dugu erakutsi digula, danak erakutsi digu, ze motako ondoriak paratu dezakegun hemendik aurrera, maizago gainera, ez orain arte bezala, baina gero eta maizago, ez baditugu neurri oso zehatzak hartzen. Beraz, ezinbetzekotzat jotzen dugu halako neurriak hartzea, ahalik eta lasterren. Guk ez dago gure eskutan halako neurriak hartzea, baina guk gure eskutan daudenak behintzat hartu behar ditugu. Eta eredugarriak izan gaitezke hartzen baitugu, eta gauzatzen badugu, eredugarriak izan gaitezke beste herri batzuentzat, beste estatu batzuentzat, eta ildo horretatik pentsatzen dugu lan egin behar dugula. Egia esateko Nafarroan hainbat neurri hartu direla, gogoratu behar dugu joan den legealdian onartu zela aldaketa klimatikoaren legea, eta hor sartzen ziren neurri oso zehatzak, garatu behar dira, egia esateko, horietako batzuk oraindik garatu behar dira, baina hor dago behintzat aipatuak, ezta, jasoak, eta hortik jarraitu behar dugu. Mugikortasun jasangarrian ere hainbat neurri hartu dira Nafarroan, lehenengoak izan gara estatu mailan plan MOVES aurrean eramaten, jaso dugu komunitate gehien dirua jaso duen komunitatea gara, eta hori ere baloratzekoa da, eta gero jarri dugu ere diru laguntza propioak, eta beste aldetik hartu ditugu ere neurri fiskalak hori bultzatzeko. Benetan ez gaude larrialdi batean, baizik eta emergentzia batean ja mundu mailan, gogoratu behar dugu ere, klimaren konferentzia ospatzen ari zen bitartean, datu batzuk publikoak egin ziren, eta haien artean aurten, 2024an, 51 milioi tona karbono dioxido bota direla atmosferara. Orain arte zegoen errekorra beste behin gainditzen. Horrela ezin du jarraitu, bestela munduarekin bukatuko dugu, eta orduan bai ez da izango bueltarik. Guk aurrekontuei buruz hitz egin nahi dugu, dagoen minutoi resultado horretan, asteartean amaitzen dira emendakin partzialak aurkezteko epea, eta beraz horretan jarraitzen dugu. Esan bezala guretzat aurrekontu hauek ez dira gure aurrekontuak, ze guretzat ez dira nahikoak eskubide zabaltzeko eta pertsonak erdigunean benetan jartzeko politika aurrerakoiak ez dira, baina behintzat guk gure lehentasunaren arabera emendakinak aurkeztuko ditugu edo aurkeztu ditugu. Honen arira uste dugu, esaten dugun bezala, lidergotza publiko sendoak behar ditugula eta politikak egitea herrietan errotuta edo lurraldetasun batean errotuta eta agenda markatuz, estrategia bati erantzuten, eta guk behintzat emendakinak horren arabera aurkeztu ditugu.
Gainera, eskuinek, Alderdi Popularrak, UPNek eta Voxek bai osoko emendakinak aurkeztu dituztela, baina emendakin horiek bere fondoan berdinak dira, horrena ikus dezakegu eskuinak ez duela Nafarroarentzat proiektu bat. Baina hori alde batera utzita guk uste dugu lanean jarraitu behar dugula, eta esan bezala oinarri amankomun horretan lidergotza bat bultzatuz. Ze ezinbestekoa da gobernu aurrerakoi bat izatea, politika feministei erantzuten dietena, askotan esaten dugun bezala gobernantza feminista horren arira, eta finean gure helburua bada Euskal Herri ezkertiarra, independentista baita ere, eta antifascista bat lortzea, eta horretan lanean jarraituko dugu. Datorren osoko, Nafarroko Parlamentuko datorren osoko bilkuran, datorren ostegunean, entzuten ere, jorratuko dugu UPNek, Partidu Popularrak eta Voxek aurkeztutako ozoko zuzenketak aurrekontuetako legeari, eta bertan bera gelituko dira, ez dira aprobatuko, beraz jarraituko dugu prozedurarekin eta beste behin onartuko dira datorren urterako aurrekontuak beste behin egonkortasuna ematen komunitate honi. Eta gure ustez oso garrantzitsua da halako aurrekontuak izatea, halako egonkortasuna izateko, bestela ez du baizik eta begiratu behar zer gertatzen den beste toki batzuetan, estatuan bertan, iaz aprobatu ziren aurreko urtekoak, baina erronka berri aurre egin nahi baldin badiogu, bai ala bai onartu behar ditugu aurrekontu berriak, egokiak, erronka berri horiek aurrea egin ahal izateko. Eta gero beste aldetik ere, ekonomia sustatzeko arloei buruzko legea ere onartuko da, horrela gertatu zen aldez aurretik batzordean, onartu genituen aurkeztutako emendakin batzuk, eta diktamenaren aurrean talde guztiok babestu genuen diktamen hori Vox izan ezik, abstentziora jo zutelako, beraz, suposatzen dugu gehiago handi batekin hartuko dela lege hori ere, eta garrantzitsua da ere bereziki komertzio txikiarentzat, hurbiltasun komertzioarentzat oso garrantzitsua izango da lege hori, aspalditik esatakoa sektore horretatik, beraz, pozteko ere modukoa izango da neurri hori. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Ondo bukatu eguna, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.